Heldu da, ostirala. Kaixo, txori ere. Kaixo, bai. Ostirala, barikua, heldu da. Eta asteburua, orate joka daukagu, berez ostiral bizitarien eguna, hau da, asteburuko errezetak, jendia bisitan etortzen danean etxien da, holako platerak eskaintzen dotzagun eguna. Eta nik ekarri gainera, azkenengo bidaia Sudafrikara inauen, Ego Afrikara, eta bertan, zerbitzatzen zabien, plater bertako bat, boboti izena. Boboti, tradizionala, bai. Eurak berez, Ego Afrikako lasaina bezala ezagutzen zabien, baina nik izango zauen kish bat dala. Azkenean gaineko geruza ez da bexamela, ez da arrautza, eta ez negaia. Baina oinarririk ez dauka, kish baten moduan. Ez. Ez da horerik, ez ezer. Ez. Beraz, lasaina bat ez da, baina da, Ego Afrikako plata nazionala. Zuk ze ekartzea eskuko? Ez, niko tropikal etorri zaren honetan, eta irakurri nuen ezerrin bazenuen, nik oiaskoa tandori ingo du. Lako, broxeta batzuk ingo ditugu, nasketa bat, espezia askokin, Patrik ingo duen antzera, gaur espezia kontuak izango ditutxo horienen, eta hori gero broxetan, plantxan egin, da ikusiko lagungarria, etxean neukan horre poltza bat honena, kinoana, eta gian hori sartuko izut. Bitu. Ez da utxarto. Gaur egun orduan nahiko eksotikoa daukagun hortan, nire errezeta Orlandoia. Lehen da bizi ogia urakin beratzen utziko, gero tipula gurinetan eta olixuan erregozi, gorritu arte, berakatza eta aragisa gehitxu eta ondo kosinauko. Espezia guztixak, marmelada, ereinotz ostuak, gatza eta piperbeltza bota eta 10 minutuz kosinauko. Ogisai urakendu, aragisakin nahazkia eta gehitxu, eta labeko erretilu luzeska batera eramango. Esne gaina arrotuko, arrautzekin nazi eta gainetik jarriko, eta azkenik 30 minutuan laberatu 180 gradura. Galderak, bai? Norbaitek? Ez? Hasiko alga. Esan. Nahi gabe, asteleneko errezetako marmelada sartu zaizu errezeta hontan. Ez. Astelenko osoetan, marmelada aragekin doa? Karo. Ai, ama. Bauka, honek, puntu gozo bat, gazia kurriakin, eta benetan, saporia berezisa da. Bai, oso exotikoa. Nik... Egia esan gu Ego Afrikan egon ginenean, platerra ez genuen dastatu, ez genuen aukera ikizan, baina gero pixkat irakurri dut bere inguruan, eta txutneia gehitzen diotena badaude, ez? Azkenean bakizu txutneia dela, holan, fruta barazkiekin iten da nasketat, ospina eta... ospina eta espeziak eta azukrea eramaten dutela, ez? Hemen txorienen jo. Egin izan ditu ezberdina, datillenak, barazkienak inaldie, eta, txutneia beharrenero aukera badau marmelada bat, ez? Eta, hortik, hau, bromatan sartu ido lehen, esteleneko, banekien, holako zerbaiten emango zuela, eta, eskara harritu behar, gure hainbat errezetetan gauzak osoak ere gehitzen ditugu, eta ikutu bat esterik ez da izango, hemen ikusita zenbat prestatu behar dugu, nik uste ez da, nabarituko dan, Nabaritzen da, baina hori, gozo puntua gehiago, mertxikan saporia baino. Eta gainera, Ego Afrikako sukaldaritzak, bauka puntu exotiko hau, ez? Esaten dut ez, hortzadarran herrialdia dela, ze azkenean kultura desberdin asko dauz, eta kultura horrein artean dauz Indiako sukaldaritzan presentzia Holandak koloniak izan ditxunez Indonesian da orduan hor ustartzen ditu pila bat gastronomia mota. Bai, hemen esaten dute errezeta berez Indonesiatik izango zela etorrita, azkenean kontutan izan behar dugu, herbereak Indonesian eta Ego Afrikan egon ziren momentu berdinean, 19. mendean, estatu kolonizatzaileak izan ziren, eta omen zegoen bobotok, errezeta bat Indonesian oso antzekoa omen dela, ez? Eta gainera, hauek herberetarrak ekarri zituzten baita lanera eta Indonesiatik jendea ere Ego Afrikara. Orduen, beraiek ero ekarritako errezeta baten jatorria ere hortik omen daukala. Kontua da, han gustatu zala, eta gaur egun badala Ego Afrikako holan errezeta esanguratsuenetako bat, eta hori bakizu Ego Afrika oso handia da. Eta, eskualde bakoitzak bere
ikutu ezberdina ematen dio, eta osagai ezberdinak pixkat aldatu egiten direla, ez? Hemen gertatzen da moduan, hemengo errezeta batzuekin, segun nun prestatzen den, inguruaren arabera, gauza batzuk, osagai batzuk, edo beste batzuk eramaten dituela. Tan imaginatzen dut, ez dakit aragide ezberdina jarrikotzien edo, baina pila bat harritu sostena da, zelako merkia dan, ze presixuak, kaletan da holan ikusten zen hau saltzen zuten, ero jatetxetan? Ez, jatetxetan, eta geixo, imaginatzen dut bai, Euskal Herrian pasatzen da bezala, izango dela, gauza asko etxietan itzen dela, jatetxietan igual, danetan ez dau, baina etxietan bai, ez? Adibidez, porru patata batzuk, eguneko menutan bai, baina jatetxe oran dotore batera joaten bazara, geixau da, eguneroko jana. Honekin ez dakit berdina gertauko dan, baina, han daukie kultura pila bat, itxeko barbakoak eta, pila bat. Hori kalean ikusten zen pila bat. Eta txala, aragisa, behi aragia, merkia. Oiaskuan presixo berdinean, orduan zuk aldozu txuleta bat azpizun bat jan, eta oiasko papar holan erretillo batek berdinak osatatu. Baina txuleta eskatu bat zendun hil gordinik ateratzeko gure hemengo puntuan jateko. Beraien esate bazenen gordinik buelta eta buelta zan hemen olako batez arrotegi baten ateratzen baizute, agian bueltatzen duzu, lehorregia da olako. Igual, baina... Kulturalki dana asko iten, arraia jangenuna oso egina zegoen, aragi guztia oso egina, osasun kontuak ere izango dira, ze kalidadeak eta kalidadeak egongo dira, eta batzutan, haueto txingarretan 5 minutu gehiago utzi, eta horrek izan alduen bizi guztia, hil, gero sabela ikututa geratzea baino, ez? Baina guk, kultura dagoenez barbakoa eta itxeko, guk hotelak alokatu baino, alokatu genitxuen asko etxiak. Eta askok zaukien bere barbakoa holan txingarretan itxeko, eta guk erosita guk geukitzen. Orduan puntua txuletana aurkitzu ginen. Nik hemen aipatu duzun hor da, honen itxura, lasaina, ero esan duzu, ero deitzen diotela ero baita, ero kitxana, nik egia esan, patata purea ez dauka, baina bestela hatxiz parmentiarra, frantzesak egiten dutela, ero nola daue kontas pai, ero inglesena... Shepherd's pie, dala abeltzainaren pastelan, ero aragi pastel baten itxura gehiago hartzen diot. Haiek horrek esan ditudan errezeta zer daukate, berezitasuna, patata pure geruza badara matela baita, ez? Orduan, honek, patata purea ez dauka, baina bestela, esan dezagun, oinarria bada beste horien antzeko, ez? Konta espeziak aldatzen dira, kasutan, kurria erabiliko zu, hiltzea eta zer gehiago, ereñotza... Oreganoa eta, gainera, ereñotza pila bat aukitzen da, utxoine, ontsa bota bitzat, lehenko gurina purtsu bat, zeda gurinetan eta olixotan enjakua, eta gainera ikusi ditut bertsio guztiek. Ze batzuk botatzeotze bakarri gainetik, esne gainan da arrautzan prestakuntza, eta laberatu, eta beste batzuk jartzeotzie ereñotzosto pila bat gainetik. Laberatu baino lehen, oinarra izan. Niri ereñotza gustatzen gaten ez bakarrik zapori emoteko, baina gero hori, ahora esartzeko. Ostoa gero aldala ez. Ez da oso atsegina, nik ez dutza jarriko, baina berez interneten eta sartzen bazari boboti errezeta, edo boboti argazkiak, geruzan gainen, aukiko dau, ereñotz pila bat. Bai. Guk egia esan, hau ez genuen probatu, baina bai ikusi genitula, hor, bertako biztanleen eta kulturaren gastronomia badaukate, eta gero horti pasadiren herrialdeen ikutuak edo badauzkate, ez? Orduan, guk berezia, ez da izu probatu zenuen, nola deitzen zen hau, Bilton jero hori aragi lehorra. Ze txarra. Oso fuertia zan. Hori toki pila baten aurkitu genuen, da zan, bertako, zezina ezin digu deitu, ze ez da, guk hemen zezina lehor filmozten da, baina han bazan azkenean zezinan antzeko bat, zezan. Bertako behiak, ero izan goza, behi aragia, lehorra, oso fuertia, ze espeziatua jungo zan, pila bat, ez da gizzer zan, baina hori toki guztietan aurkitzen zan, eta egia da, etxera eramateko turismo lekuetan, ero aeroportuan da, hori pila bat aurkitzen zan. Nik ekarri nuen, Daniel lagunei ez zitzaien gustatu ez ere. Nik proi nauen, zaurako supermerkatutan eta ikusten nauen pila bat eta olako dendetan, baina, nauen probatzako apurtxo bat, ez oso... Guk jangan ditu, probatu gendun da, Eta gero olako eskursio baten, hemos oskuen probatzeko, zauen, eskursioan barne, edariak eta pikoteua. Eta pikoteua zien patata frikituak eta hori, biltonga.
Hanik patata fritu danak jarnitxun. Baina, bitama proba nagoen da, baina desberdina zauzen, Osa, etzan animali ezberdinenak, ez? Bai, baina... Nik, esan, ikusi genuen, antilopeana, besten bat, ez da, dango animaliena, pateak ere, bai? Pate nik olako sorta bat ekarri nuen. Eta gero... Nuarena, ez dakize pate ezberdinak, hori bai? Egisa, etxera ekartzeko ez, baina geroan oitxura haundisa dauke, bai, barbakoatan, bai, etxean itxeko lan papar batzuk edo, ostrukan, bai. Hori, ostrukan hamburguesak, ostrukan aragisa, holan plantxan, eta 24an, olentzer egunean. Eta bat fruta bat, baobab. Bakizu zeinen familikoa? Durianen familikoa da. Orduan usaina. Ez dakit, nik hori ez nuen probatu, irakurri nuen, baina da, azkenian dira, holan, meloi ero udare forma daukate, 55 zentimetroko diametroa hartze iritsi aldie, eta die barruko hasi batzuk, osea, duriana bezala hundiak dira, eta ero barruan hasi batzuk omen dauzka, eta durianen familikoa badira, ez dakit, Tailandia degunen batean jumazadete, jakingo zu ezerdan, gazta urdinan, zaporea, usaia, gazta urdin gozoa, zaporea bai. Badauka gazta urdinan puntu bat, baina gozo aldera. Imaginazio asko botatzea. Usaina oso txarra da. Hor, durianak daukana zailtasuna, sudurzuluetara, sudurzuluak hartzen badiote usaia, hor ez duzula sartuko. Hor da nimer da, hola? Hartu, eta ero, jateko, bueno, gozoa zan, usaia baina askoz gozoagoa, nahi dut desan. Bai, bale. Bai. Onartzen diazu, ez? Onartzen. Bero, bezat, Drago Wars, olako bat, saltxitxa lehor batzu. Boere Wars, bai, horreik barbakorako, bai, erose... Lehorra, saltxitxa lehor. Lehorrak ez, bai, igual ez di berdinak. Dro. Ez, horrek ez. Ez, Boere Wars di, olako saltxitxa batzuk, butifarra izango bazan bezala honen. Saltxitxa lodixa, ondixa, osua. Baina ez, lehorrak ezen itxun... Bueno, gero, oi asko erabiliko duen hortan, badaukate baita oi askoarekin kurriarekin ondutako beste errezeta bat, gero nik ingudanan, antzekoa, bueno, kontua da, oso tradizionalak, eta badudela bertakoak diren errezetak, baina hala ere, bueno, kanpoko ikutua nabaritzen da, eta, bueno, olako janari askarreko toki pilat eta aurkitzen dira baita. Hementxe, behin, bueno, tipula aputxo bat gorritxuta dauenean, erregositxa, botako kilo bat aragiseatu, kasu honetan nik jarrio txala eta txarrixa, baina danetatik aurkitzuleike, bakarrik behia, bakarrik txarrixa, kasu honetan ingo duguna da bakarrik gatza eta piperbeltzakin ondu, eta ja, aragisa egina dauenean, joango gara espeziak gehitzen. Hemen ditut, iltzia, oreganoa, kurria, eta mertxika marmelada. Oso ondo. Bueno, balen, patatak aipatu ituzun hortan, bandeja guztia jantzen nuela, lasai. Zoa. Patatak gurin beste dauzkazu. Egonan zara, urteak eta urteak Ego Afrikan patatak jaten bakarri. Bai. Zenbaki badauk hemen. Ego Afrikan urtero 2.500 milioi patata kilo ekoizten ditu. Ez dakit kontatzen, 2.500 milioi. Bai, 6, beratzi 0 eta gero 2. Pentsau. Bai, bueno, zenbaki potoloa dira, kontua da hor, 16 eskualdetan ekoizten direla patatak, eta, hain handia, txandak egiten dutela. Urte guztian zer patata daukazu, ekoizten nahi dira patata denbora guztian, eta patataz gain, bueno, hemen aipatu izan dugu, guk hemen udan, gura fruta dendetan, eta olakoetan izaten ditugun laranjak, hemen jaten ditugun laranjak udan, Ego Afrikatik ekartzen dituzte. Hori bai, kontutan izan, horrek 0 kilometro estira, eta 3 aste behar izaten dituztela itxasontzian handik ona etorteko. Orduan, bueno, jasoten dituztenean, heldu estira egongo. Ze kontutan izan 3 aste itxasontzia pasa behar dituzte, gero fruta dendan gutxien, ez beste hilabete kalkulatzen badute, 2 hilabete lehenago jasotako laranjak izango dira, oskailuetan eta horrela ekarrita. Elefantekin eta bai genituen guk hemen itxiturak eta dauzkagu, sardillak eta ez ezeiteko, behiak eta ondoko baserriko hortura, baratzera esartzeko. Bueno, han ziren 3 metrotako itxiturak, ematen zuten olako, ez dakit, Jurassic World ikusi oso, horrelakoak, baina elektrifikatuta gainera, eta ala ere, elefanteak behin baino gehiagotan
sartzen ziren, laranja asko gustatzen zitzaien elefantei. Eta behin baina inoiz sartu izate, eta sartzen zirenean, laranja guztiak eta fuera, baina ikusteko hazien, eziak eta ziren, baina hori, Haundixak. Jurassic World ikustea bezala, baina, zer dago, laranjak eta bai, elefanteak. Eta esan, Bagitzu elefantiei Ego Afrikan, bai? Kontauz euskeren historia, ze gustatan gakien pila bat, handaukien fruitu bat, amarura deitzen dana, eta zuaitzetan hasten dien, olako frututxo batzu die. Orduan, elefantiak, eara joaten die, artitxe itxuste eta moskortu moduan edo egiten die, eta orduan, asaretu iten die gero, Eta horre garaje batean askatu behar dira. Gero joaten die gainera, eske, gizonak bezala. Joaten die eta elefante emien gana joaten die, putxo bat, erakarrita, eta alkoholak lotzak kendu ondoren. Eta emiek botatzen, mesedez. Juan Saitxe hemendik. Ekusten dugu animalia garela. Eta amarula bada, edari bat. Hori da, basaranekin itxen da mesela hemen patxarana, amarulakin eurek itxen dagoelako likore bat, berezisa, eta gaina likore botila osuen, logoak eta asko gizaten elefantiak. Moskortuta. Guk aeroportuan erosi gauen. Bai, probatu duzu? Ondo egan ez probatu. Denisek ez dakit. Kontuz. Ez, etorri zaizu dolan azken aldi nolan erdi... Hori natura da, bere natura. Bai, hori erako. Orduan presta zaitez hori eraten duen egunerako. Ojo al Cristo. Bueno, eta nik erosin hauen beste gauza bat, bai, Ego Afrikako tipikoa dela, eta nik enakixela, eta roibos, infusioa... bertako, nik enakixen. Ego Afrikako da. Lehenengo produkto afrikarra, daukala izendapen, jatorrizko izendapen. Bai. Roibisa bertekoa da. Interesgarria. Patri, zenbakiak 250 milioi bitu. Zenbaki kontua ekarri dizkizu, ze duela gutxi, urtarrian amapikoan ero izan zen. Bai. Urte 24 urte egin zituen Wikipedia. Zein ez da sartu Wikipedian? A ber? Bueno, hor zenbakiak oso potola dira. 63 milioi artikulu omen de Wikipedia. 63 milioi? Bai. Euren artean, Zigoriturreitaren horria Wikipedian eta Patezia Bitelirena. Ez dakito, muy bien, bueno. Bai, badauz? Tartean, euskaraz. 324 hizkuntza ezberdinetan. Eta hor dagoen informazioa guztiakin, Alejandriako liburutegia, ospetxo esan. Bai. Olako 80 liburutegi. 80 beteko genituzke, ez? Eta hau, 2011an izan zen, tipo baten erokeria eta gaur egun, gaur egun apostuak ez dira berdinak. Lehen zenbat aldiz, lehen apostu pila bat egoten zan. Euskal Herrian hori bat zegoen, lagunekin ateatzen zinen, elefanten edari hori erangabe ere harrotu iten zinen, bate botatzen zuen zerbait, eta hori ez da horrela. Bada, ez da, zer jokatzen duzu? Txak, apostua zegoen tartean, eta, etxera jun behar zen, informazioa hartu entziklopedian, alako baten atako zait, egunkari zarretan bilatu, eta esaten izun, afari bat etxe barren, gaur egon hartzen dute, batean esaten du batek zerbait, bum, 8 telefono mugikor eskura, tritititi, ez, Wikipediak esaten du, Zigorriturrietak 34 dala, bai, 50 urte, Ez ditxula baldaro 30 urtzen. Ja, bai, nire semian dako bako, lehengunen kontatu izun, nire semia maiten hau, la ostra. Lehengunen eskola nien zuten lan bat. Miresten duzun pertsona baten ingurukoa, kirolaria, famatua, zinekoa, norbait. Eta, deskribapena izena esan gabe, da, altua da, begiak beltza ditu, hile beltza dauka, oso kirolaria, eta ni bera irakurtzen nuen da, nortaz idatzizu, zu aita, eta momentu hortan altua sentitu nintzen. Atetik, makurtu imerzen nintzen, zukaldeko atetik ateratzeko. Makurtu kabitu ezinik. Hoi bai da, polixa. Eskerrik asko. Okulista gana joan behar dugu zuketan. Ez, gehi bat ez altua gatik. Begi beltzak. Nondik, ze begi beltzetan, Mesedez, bai, berak urdina ditu behan, beltzak ez dira. Txelentillak edo.
Bueno, En fin, bai, segi, kontatu behar, zer ondan hau. Aldi batetik, mirezte duten hau Wikipediatik da, gainera bolondresek eitzen dagoela informazio hori dana. Berez, politxa da, olako elkarrana. Hementxe, tipula, berakatza eta aragixeatua, hau izan leike, piper bete batzuk betetzeko, boloñesa baten oinarrixa, gauza asko, baina espeziakin emangotzau, Ego Afrikako puntu hori. Eta horrenako, ereinotza. Hementxe, 3 hosto. Oreganoa. 2 koiarakada. Vale. Hementxe, batek lehen indozta broma bat talde lanean. Igual tapa astu jatela holan goiko tapa da. Ez, 3 koiarakada kurri. Ni antzera jungo naiz gero, Zuratzetin noia. Bai. 4 hiltze. Nik ingoan gero errezetan, oi asko zaporek ez daik hartuko. Eta alata be, nik etxe, errezta hau, probau izan dut, kosina hau izan dut. Horrezkero, oindala ordu erdi. Vale, eta? Eta ez da hain espeziatua geratzen, goxua geratzen da, baina ez da holan exagerazio bat. Betxu ja, kurriak hemen itxen dauia dana margotu, sapori emon. Eta usaia botatzen digu honek. Koiaratxo bat hartukot. Eta botakotzau. Astelenean erabili behar zuen postreko marmelada. Hori da. Txak. Era gero falta jaku, honei, gorputza emoteko. Hau apur bat biltzeko, gero arrautza eramango dago horean, berez, arrautza bat jartzia hemen be, igual, geixegi izango zan. Baina berez gero gainean darama, Zeiten zaino ez ne gainekin da. Baina hau biltzeko apurtxo bat, ogisa. Orduan ogisa horretarako busti dugu, esnetan be bai busti laike, baina, bueno, uretan be, beraz guk ura aukeratu dugu. Hor, Patri, atzo, ontaz itzeiten egon ginen, kamaraz kanpo, ze atzo, dietan inguruan endamen aipatu benituen, zenbat dieta dauden gaur egun, eta hor itzen behar nuen, mendebaldeko eragina Afrikako elikaduran, ez? Eta zuk, esaten zenean, guk hori izken nuen ikusi, baina honek, ze modan daudenan, barratxo energetiko berezia hau, gero, janari bat ordezkatzen dutena. Bai, ezken nire, atentzia dituztan hori, horrek, ze, adibidez hemen ikuste dituzun barritak eta izaten dira, 89 kaloria, bakarrik, pikoteorako edo, ez? Guk nik erabiltzen ditudana, nanak dira, kirolerakoa dira, eta nik nahi duena oso kontzentratuan kalori pila bat ematea. Horrek berezisa dienak. Baina supermerkatuan eta saltzen dienak, izaten dira gehiago, asetzen zaituztena, baina kalori gutxi eman da. Lighta, korrekt. Eta han izaten die, guztiz kontrakua. Barritak, honek ordezkatzen dago, eta gainera holan jartzen dago etiketan. Honek janari bat ordezkatzen dago. Orduan, jende asko, elikatzen da, barritak. Eta zer da, barratxo batek gaurko baskaria hori da. Ordezkatu? Eta horrekin, baina horrek asetzen zailo, nahi dut esan, honek kaloriak emango izkizu behar dituzunak, ez da izen bat dituen, eta holako horrekin, ez da izen bat, baina nahi dut esan, nik nire lagun bate esan oso frekia, eta zeuzkan, ez dakiz ejerzitotako, survival barratxo berezi bat, ez da gize basotan erortzen za bakarrik, ez da izen bat egun, eta zan, olako taula bat jatea, horrek ematen eskizun 2000 eta piku kaloria. Arraidak egiten zituen bera, eta mendiko raidak honek 48 ordu, ero 3 egunek gelditu gabe. Hori badau gauza bat. Txarra? Bai. Txarra ez, urrengu. Imaginatzen, nik hori, jarraitzot youtuber bat, Nafarroakoa asko gustatzen gatena, bere izena Basque Craft. Itzen diazu berataz. Bai, eta berak itxeitxu, entziako gauzak, itxeitxu mantak, itxeitxu ibilbideak da, benetan gizon bat pila gustatzen gatena. Eta intzauen hori munduko elikagairik kalorikoena, eta horren izena, ez naz gogoratzen baina, hori intzauen, eta zaukan aragi pila bat lehortuta ezakize geritzen zaben, eta berez 2 urtez edo lan kontserbatzen za... Hau ezin berezia, saltzen zituzten da, holako, berak ez dut, nik ez dute, normalen ez du jaten, nik horrelako toki batera nahi badu joan, non pisua aldala ez dute zer eraman behar, ez dute eramango ez zurik, ez dute eramango pisua eramango turik, eta gainera... Superbibentzera. Da, toki okupatzeko aldan gutxien, holako taulatxo bazan, irauten zituen 30 urte, ze ikusten zen iraungitze data ikusten zen duen da, 3.650 urteko ekaina, eta esaten zen, zer da?
kuriositatez probatu ingen, ni nahi nuen probatu zeren zaporea zeukan, eta bueno, gazia zan, zekatzak eta behar ditugu, baina gozoa esan bat ere gozo, oso txarra zan, da, bueno, azkenean da behar duzuna, ez? Zu nahi duzuna da bizira honor, egon behar zara astebete mendian, eta biziraun, ez? Ez da disfrutatzeko, baizik eta... Bueno, ez da disfrutatzeko, hori janda gero, aldamenean ez eukin inoz, esartzen zaizun malaletxia, izan alda, bueno. Bueno, hementxe hau ogia desegin ja, engo duguna da, haragi honekin bildu, desegin, eta hau jango da oinarri bezala. Eta gero gainetik ingo duguzuk, normalean kix baten betegarria, naiz eta oinarria izan hau brisa, orea, edo... Baina hau gainean jungo da, ez da jungo honekin ahaztuta, ez? Ez gainean doia. Gainean, nahi dut esan, kix batean nasi behar da barruko zai guztiekin. Batzuk nik ezagutu ditut, Frantzian eta kix berezi batzuk gainetik doien. Gaineko ez daldura bakarrik? Oinarrixa jarte dozula, gazta, ez dakit, hauntz gazta, eta porru batzuk, eta gero, bete. Baina nahi dut esan, ez da iten, hemen geruza bat, geratuko bi geruza oso nabarmen. Bestetara, geratzen dire, nasiten azkenean nahi nahi ez. Hori da, baina, da, kixen, betegarrixan oinarria, arrautzak eta esne gaina. Orduan, nik uste dut, listo dauela, nik esandakua. Eskaten ez gustatzen ere inotzan, zaporia, testuria gehiago, lehorra, kendu ingotzat. Honek irgustotxuek, emondotza bere zaporia, emon bizotzana, eta listo. Baina, bestela, jakin, Ego Afrikako errezetetan, joaten dela. Eta gainean esan duzu, ez? Gainean eta barruan, orduan, niri horra karrabatzea, ez da oso... ez jat oso atsegina pentsatzen, baina... Bitu, gozarietaz ez du ditzen, han zer jatzen zizuten, hoteletan daneti daukate, ez? Azkenean, gozari kontinentala, olako bufetak, olako boieriak eta mosinan, opillak... Frutasko, sukuak, opillak... Frutak eta, bertakoak eta jan... Ez, gu justo gainera joan ginen mango holan sasoian, berez, mangoak, aguakateak, da, bai. Ez holan, ez duzu holan arra. Holan bereziak, hori ez, Ego Amerikan eta dauzen bezala, ez. Perfecto, beitu. Hemen txaukat. Labeko erretilu, potolo bat, haundixa, eta hemen txaukau, pentsau ez, bitipula jarriotzau, kilo bat aragi, bi ogixerra, espezia pila bat, beraz, honek bauka sustantzia. Lehen aipatu ditu beste errezeta horiek, jatxiz parmentiarra eta hori izango zen berdina, baina gero gainean patata pure bat egiten da. Patata pure lodia egin behar da, Eta geruza bat gainean, ondo bereiztua biak izateko, eta gazta botatzen zaio, eta labera joaten da. Bakitu, saldauen nahieran, EITB nahieran, bai. jatxiz parmentiarze. Egin ditu, gero hori hartzaian esan duzuna, zukin zenuen, ni jatxizak biru inditut. Eta gainera, hau badala lasaina batero moduan, ez? Oiazkoa saltzan sobratu zaigula. Mamurtzen dugu, hemen jarri, gaur bota dituen espeziakin bota, eta bat aldatzen zaigu, oiazko hori, espezia batzuk aldatuta, eta atzo egin genuen untxia. Mamurtu egiten dugu untxi hori, kipula pixkat erregozi, gero untxia bota, eta gustoko dituen espeziak, beste hori, kurriarekin bakarria, kriston, toke ezberdin ematen dizue, jarri azpian, eta gero, nasketa hau, arrautza eta esne gainakin, eta potente, hau, Indonesia, gehiago, nik Indonesiatik ekarriko zuten baina ikutua badauka hor herberetarra, hor esne gainak eta horiek gurinak eta olako gauzak, beraien ikutu personala izango du, baita, noski. Izango zen, bi kulturen nasketa, kasunetan hiru. Bai. Eta hau da, gure moldaketa, Hori da. Beti aldala. Bertxioa. Hori da. Baina nik eskatu naben errezepian, Bada espada. Holaxe. Gainetik, saietuko gara danien jartzen. Vale. Eta hau labera. 35 minutu, 180 gradutara. Venga, ba. Ontxe gatoz. Holaxe geratzen da. Orduan hau, berez, lasaina bat izango bezala hor bai, zerbitzatzeko. Errexa. Vale. Eta honek patata frejillo batzu normalean, lagunkarri.
Hombre, horren beste saltzen izaten badituzte. Ez bai, hau, arroz espeziatu batekin zerbitatzen da normali. Nik hau golan, hemen plater bakar batek, plater bakar bezala eingo nauen, igual entxalada, holan osto berde batzukin aldamenien, baina hau gehi arroza. Bai, ensalada batekin bai. Berez hemen, bobotia. Bikain. Ale ba. Nik ere inotzoztuak koska falta zen. Bai, nabaritzen diot hori. Egitxa da, oso krematxu dagoela goiko geruzia, gero espeziatua. Baina orokorrean, ez zait, lehen ikusita holan lehorra ematen zuen geratuko zara, baina ez da bat ere lehorra oso xamurra geratzen da. Oso xamurra dau da, oso goxua. Oso, no? Hau daztatuta, espezie kontuekin jarraituko dugu, eta ben, oiazkoa tandori erara. Hala. Oiazkoa tandori erara. Tan. Bueno, esan dizuguna, lehen, espezie kontua dauzkago gaur txorienen. Nik gaur dauzkat 2, 4, 6, 7 espezie. Gero hau ez da izetan, ustotu oiazkoa. Eta jogurra. Errezeta bat, hori bai oso espeziatua, xamurra. Eta nik hemen, bitxo Monika sartu hemen pixat. Esan dakoa, kinoa poltza neukan horretxean, ez da izen bat denboran erekin zera mala. Limoi pixka bat horra indute oliotan lehengo, piperbeltzale batzuk, eta gero bota dio katiluka da bate kinoa, eta kutxura era bikoitza ero urarekin. Hor utziko du 15 minutuz, eta listo, hau lagungarri moduan aldamenean. Bestea nola ingo duen? Horrelaxe. Oiazko iztarra mokaduko ataletan moztu, gopor batean jarri, eta espezie ezberdina gainetik bota. Gatza gehitu, jogur krematxua gehitu, ondo nahasi eta oskailuan gutxienez 12 orduz izango du. Broxetatan sartu, eta plantxan egin ondoren gustuko lagungarriarekin zerbitzatu. Orduan, nik inditut, oiazko iztar batzuk, nik neuk ezurra nik endu nien, atalen badauka kartilagoana, hori nik indu dalako. Eta, haingo dituguna, esan da, broxetan ahora mokaduan jartzeko tamainan jarriko ditu. Hau, eta ero, barreun gaurri batzuk, piperra, erolako barazki batzuk ero, tartean jarri halko genizkiok, Sonatze ditu. Bai. Eta, ez dakit tandori oiazkoa aldan deitu, karo, tandori oiazkoa, tandori labean egiten da. Eta tandori berez hitzak nahi dago esan laba. Laba honek dauka 5.000 urte, eta da, horako zulo bat, durazpixan, bustinak egiten dana, eta paretetan, pegatu egiten da, kasunetan aragisa, barazkixak edo inbiosuna. Alatabe, tandori oiazkoa 40. hamarkadan azten da holan ospetsu bihurtzen. Eta hau asmatzen dago bertako chef batek, chef indiar batek, Kundan Lal Gujral. Oso ondo esan duzu izena, horrela esan. Bera egokitzen jako, beste hainbeste errezeta bezala. Adibidez, butter chicken famatua, hemen txorien nik ustot egin daukagula. Eta errezeta bat, nik ustot, ez dugula egin, eta ikarrin biotera, paner makani. Eta hoizen, ja? Eta da, gazta freskua, holan laukitan, eta gero saltza baten, daraiela gurinakin, tomatiakin, anakardoekin, goxua egon bida. Beraz, bera egokitzen jako, eta gainera honek dauka tandor nahasketa bat. Tandor nahasketa da, espezia nahasketa bat daukagala. Garam masala, dauka kurkuma, baratxuria, jengibrea, kuminoa, eta pipera utxa esan dut. Pikantea da, hasian, baina mendebaldean errezeta hau errepikatzen dugunean, normalian suabi hau jarteko oitxura daukau. Azkenean, gure hau zapaiak eta bertakoak, ez di berdinak, ez? Ez da betez ekusirik, ez. Nik hemen gaur nire errezetan jungo da. Koiarekada bat. Nola esaten zuen lehen erori potetik erori dela? Ez. Kurkuma. Kuminoa. Beste koiarekada bat. Hau jengibre hautza. Hau piperbeltz zuria. Eotuta dagoena ja dagoeneko. Gainite, beste koiarekada bat gutxi bera. Hau piperrautz mina. Piper mina. Hautzian. Baratxuri lehorra, eta berezi moduan da txorienen oinartekoa danak erabili izan ditugu,
hau izango zen. Martorri lehorra. Eta martorri lehorra hemen saia izaten da aurkitzen. Egia esan, espezien artean, eta usai gehiagik ez dauka martorriena. Hartu, nik Puntuan freskotxua puntutxua dauka, baina ez da gehiagizkoa. Nik hau eskatu behar izan dut, ez nuen inon aurkitzen. Eta egia da, gaur egun internetetik eskatzea badao. Hemen, martorria, erderaz cilantro, eta nola ez, gatza. Mexikon, edo... Kulantro, bai. Kulantro da, bai. Gero, jogur krematxua, gutxora pare bai jogur, botako izkego hemen. Bai. Eta hau, ondo nazi, eta esan dakoa, filmarekin, plastikoarekin estali, eta oskailuan, komeni da, 12 bat ordu ero izatea, lau ordu ero, uste mauzue, baina hau, gomendatzen da, egun batetik bestera, ustea, oskailuan, eta hor, zapore guztiak ondo batzeko, eta oiaskoa gainera hartzeko zapore. Gero, broxetatan sartuko du, eta nik, kasundan, plantxan ingo dut, baina labean ere broxetatan sartuta, ero labean indezakegu, ero nahi duguna. Ondo? Itxura goxua dauka. Eta gainera oso aproposa, egun honetarako. Azkenean, urtarraieko azken enguna dalako, behintzat, hemen txorienen Miramoneko mikrokliman hotza daukaulako, eta hotza daukagunean, berua biedalako, solako gauzak zehose berotzeko. Eta berotzeko zer erabiltzen dugu, sopak, asko, azkenean, temperatura goxuan sartzen die, eta gorputzak onartze ditu, eta gainera, ez dakit, beste modu baten sartzen gatzu. Gauza espeziatuak, olan, pikantiak eta bebai, laguntzen da, gorputza berotzen, jengibriazuk hautxian bota dozunean, freskua bebai. Eta eraten, salda bat infusio bat iten baduzu, eta eraten baduzu, berotzen du pilo bat horrek. Pila bat, zehatik, eta antiinflamatorio bebai da. Gero, infusioek, teak, laguntzen dago asko, arnastera bat ez behar menda freskoa putxu bat jartzen botzazu. Berez, bada... Zer dan gehien berotzen duena? Nik hemen atzo etxean, atzo txorien ebukatu, txera joan, oiaskoa eta erosi nuen, eta pusketatan jarri, eta hemen daukat atzokoa, eta hemen gaurkoa, eta kolorea ere aldatzen zaio. Hau sartuko. Zer berotzen duen pila bat? Gehien? Suak? Ez. Baino bero batek. Ur beroa bezala ez dago ezer gelmaten dizua beroa. Hori egia. Aukera daukasunean, noski. Baina, esperientzia izan dut, holan etorri izostu eta menditik ero, eta bainera izan da amanean hartu, da bainera beruan sartu. Eta horren momentuan beru da. Dutxa ni apurtxo bat gaixorik sentitzen azenian, apurtxo bat gorputza daukatzula, destemplauta esaten da bezala, dutxa berotxo bat hartu, da berri bezala zauz. Ni normalean etxean naiz 2 minutuko dutxak egitekoa. Bai? 2 minutukoak. A ber, gorputz txikia daukat, Patri, hemen garbitzeko askorik ez dago. Konta une zen arra izelan itzen di horre gauzak, ze... 2 minutu, tita. Eta inoiz luze egiten badut, bikotea esan dit. Zer? Otza pasau zu gaur, Bai. Otzakin, oso gaixi, eta zuk esan dagoa. Askotan, etorri izan nahi menditik erropa eta guzti dutxara. Ez gai ezarela eskuekin kremaiera bat erropakin sartu zara? Erropakin dutxara sartu, eta berotu arte gorputza erropa eta guztian dutxan. Benera lokatzatak entzeko eta hori. Bai. Eta gero eskuetan, indarrik ez kremaiera bat... Zeba? Ez dutela sekula ikusi. Gero garbi gaiuak eskertzen du, ze bestela gero lokatz guzti hori. Claro, etortzen ezen emenditin natorren moduan, Patri. Orduan, lokatz guzti hori kentzeko, eta gero berotzeko gorputza, eta hasieran, bai, eta hor kontrolatzen zara, zure txaketa erosi zenuen hasta izan balio zuela, ja, bere goreteza ez dala hain ona, hartzen dala galdu induela, pixkat, eta, horrelako, saltzen dituzte likido berezi batzuk, emateko, eta iten diote olako beste geruza bat. Bitu. Babes geruza bat, eta, lasai. Beti ikasten da, hemen txurien. Beti ikasten, bai, erropotan. Esen arrakatze ditu dutxa luziak, eta... Bat, 80 ma... Bat, 80 mairu, 80 malau. Egunan arabera. Bat, 70, claro, sentimetrokoak eta nabado, Eta bere amak esaten dago, joan ziela, oindala, aspaldixan Veneziara, oporretan. Bai. Eta bertan, bostok, joan ziren, etxeko bostok, gehi amama 6, eta apartamentu bat zaukien ahondixa, baina bakarrik dutxa batekin. Eta orduan, karo, goiz baten dutxa bizien 6 pertsona, goiz atara turismoa itxeko eta holan, eta orduan, zaukienan, haulako kronometro bat edo, da, 3 minutu.
3 minutu bakotzak, eta listo, venga, ta. Eta horrezkero, nire amaginarrebak, bere semiei, esate hotzien. Gaur, Veneziako dutxa, Tik-tau! Eta nik askotan, esate hotzaten nian, asko dalo jenien komunien esatzen. Ezu, gaur, Venezia da, Venga, azkar. Guk etxean komun bakarra daukagu, eta bikotea, bikotea luze egiten du, baina besteok, txikiai erusten badio dutxan, ura jolasten gehiago da, jolasten ari. Eta umiek hor bainera, horrei guztetan. Baina ekesteko, da, dutxa dut bakarrik eta, antxe, gustora. Baina, bueno, nik etxean esatu ditut, dutxa askarra, eta... Garbitxu nahi zer egiten dozu. Pentsetan, bero. Ja, eta udan zer? Fresko, ez da? Espara eta joateko eta etzara? Ez? Zetan, pero hor koskabioa da dana, beratuta, ez ekizu simurrin da danak eta... Ni anegon nintzen, laburdu, 5 ordu hor, urterotan. Infusio bat izango banitzu bezala. Gu laburdu ez. 5 minutu ero barritugu, hemen jungo tarteka, bueltak eta ematen, zer bestela espeziak erreiten dira, eta bentsi jolasten jungo gara, eta bueno, gure guarnizioa listo dago. Falta seguna da, oi askua, hemen plantxan eitea, ointxe gatoz. Ba, listo, kontuak izan ditugu, txorienen, tarte ontan, hemen, buelta ematen nion bitartean, otu zait, probatzea, tandoria, eta tamborra jotzen bukatu dut. Hemen txe jartzen dago, berua, pikanteak kongestioa kentzen laguntzen digu, beraz, kongestioa izaten badozue, lasai. Bai, eta gripeakin horbait honek hilko dio dan, lasai, etorri... Bai, ona bai txarra. Bai. Dastatu dugu, eta guk txantxetamen askotan zerbait ona da benean, Alberto, ez dastatzeko esaten dugu. Pikatu egiten du! Honek ez du pikatzen bat ere. Ez zerrez! Suabe. Nik astelen gozoetarako ere gordeko nuke hau. Bai, ez da? Bai. Hemen dauzkazue gure broxeta berzioek, oi askoa tanda hori erara, eta, bueno, kinoa pixkatekin lagungarri moduan. Errezeta gukingo azentenan txingarretan eiteko ere. Hau igual, ez da, jogur saltza batekin lehundureike pikante puntua, ez? Bai, eta jogurra bakarrik jaten badut, hau espadu jaten, baita. Hau, ze, holan. Bai, zarrezka dakin atarako dugu, ez? Atara. Eta igual, atara... Laban bat be. Laban batxua, bai. A ver. Tori, ustu bizu. Ja, inpikante dauen edo exageratzen zabizan. Bai, nire, bai. Venga, txintxin. Oitxe, bai, ez que berua da, oitxe. Txoi! Ez da bain pikante. Benetan. Osa, pikantia bada hau, gero etorten da, baina... Bueno, zuk nahazketa golan espeziak bakarrik hartu dituzulako, baina hoi askoakin... Exageraba. Ez nire behar, bueno, pizkat, badauka ikututxu bat. Bueno, astebukaerako bakotzua osapaia holan, bai, botxo bat lehuntzeko, astia. Nahi bazu nire plumen ferua libre daukat gaur. Manga motzetan joan nahi zetxera gaur. Zuek asteburu hona pasa, astelenean, ez utzikin. Agur.